Bueno, egunon, eta eskerrik asko tarte hau eskaintzeagatik. Nik 10 minututan 3 gai jorratu nahi ditut. Euskara gizarte erantzunkizunarekin dakan harremana, euskerak talentua erakartzen eta mantentzen jokatu dezaken paperaz, eta batez ere edo bai euskarari elkartetik hori bideratzeko martxan ditugun proiektuetaz. Bueno, hasteko partekatu nahi nuenez, zergatik enpresak hasten dian hizkuntzak kudeatzen. Eta gure kasuan, zergatik enpresak bultzatzen dute beraien zerbitzuak euskeraz ematea, beraien produktuak euskeraz egitea eta beraien lana euskeraz egitea. Hor arrazoi ugari daude eta bai euskarari elkartetik 11 arrazoi kanpaina egin genuen, orain dela urte batzuk, eta horko arrazoi batzuk partekatu nahi nituen, ez? Alde batetik euskerak enpresen lehiakortasunean eragin positiboa izan dezakela ez, eta orain dela gutxi emunetik gehi ikerketa egintzan hau aztertuz. Beste arrazoi batzuk, bai dakate gizarte erantzunkizunarekin harremana ez, enpresak beraien inguruarekiko duten ardura horretan, batzuk beharrezkoa ikusten dute tokiko hizkuntzan eskaintzea zerbitzua, ez? Tokiko hizkuntzan beraien zerbitzua euskeraz eskaintzea. Gizartearekiko ardura horretan ere, gizarte bezala ahalegin handia egin da euskeraz ikasi ahal izateko edo langile euskaldunak sortzeko edo talentu euskalduna sortzeko, ez? Eta baita ere horri jarraipen bat emateko enpresetan eta enpresek hori ahalbidetzea, ez? Gero, lan zentzuarekin lotuta, bai gure lana edo euskeraz egin nahi dugun pertsonentzako, euskeraz lan egin ahal izateak gure lanean dugun ongizatean eragina daka, eta ez bakarrik euskeraz lan egiteagatik, baizik eta gure balio eta malima dago euskera sustatzea edo euskeraz lan eta bizitzea, gure enpresak hori ere beraien balio eta malima dakate, motivazio bat edo arrazoi bat izan daiteke enpresa hori aukeratzeko. Eta zentzu horretan talentua erakartzeko edo faktore bat izan daitekela esan daiteke. Baina praktikan edo nola lotu dezakegu talentua, gizarte erantzukizuna eta euskera, eta hau aurkezteko elkartetikan egiten ditugun proiektu batzuk aurkeztu nahi nituen. Ez dakit danak ezagutzen dezuten bai euskarari elkartea, 2007 urtean sortu zen, bai euskarari ziurtagiria kudeatzeko, eta momentu honetan ziurtagiria, 1300 ziurtagiri inguru kudeatzeaz gain, beste proiektu batzuk egiten ditugu beti helburu berarekin, lan munduan euskararen erabilera areagotzeko eragiteko helburuarekin. Hori nola egiten dugu, espazio berriak esploratzea gustatzen zaigu, adibidez euskera beste alor batzuekin batera aztertuz, euskera eta adimen artifiziala, euskera eta aniztasunaren kudeaketa, euskera eta talentua. Gero, konexioak bultzatzen ditugu euskeraz lan egiten duten aditu enpresa eta profesionalen artean, eta euskeraz erosaritzeko espazio proiektu eta tresnak eskaintzen ditugu. Proiektu ezberdinak ditugu, danak ez ditut aipatuko, bai euskarari.eusen ikusi itzazkezue, eta bai batzuk aurkeztu nahi dituen, uste dugulako jardunaldiarekin zerikusia dakatela, ez? Lansarean euskera hutsean dagoen lanatari bakarra da, eta 2014 urtean sortu zen, bai euskarari elkartetik ikusten zalako hutsune bat zegoela ez, euskeraz lan egin nahi zuten profesionalen eta euskeraz lan egiten zuten enpresen arteko harremana sustatzeko, hor hutsune bat zegoela. Enpresek zailtasunak zituzten langile euskaldunak bilatzeko, eta langile euskaldunek batzekiten oso ondo nola identifikatu zein enpresetan ahalko zuten beraien ibilbide profesionala euskeraz egin. Orduan, hau sortu genuen, geroz eta erabiltzaile gehiago ditu, lan eskaintza gehiago daude, eta uste dugu badala erraminta praktiko bat edo talentu euskalduna bilatzeko. Lanatarian lan eskaintzak argitaratu daitezke, euskeraz egiteko kurrikuluma baliabideak daude, lan abisuak jaso, eta baita ere ikastaroen berri jaso dezakezue. Eta urtero berritzen saiatzen gara, eta aurten
berrikuntza batzuk egin ditugu, bilaketa pertsonalizatuago bat egin ahal izateko. Beste proiektu garrantzitsu bat enpresarean proiektua da. Enpresarean proiektua 2010 urtean sortu zen, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin egiten dugu. Honen helburua da, euskeraz lan egiten dugun enpresa aditu eta profesionalen arteko sareak sortzea, eta sare hauek indartzea. Horretarako, enpresarean azok antolatzen dugu 2 urtean behin, aurten urrian 24an izango dela, eta urtero enpresarean foroak eta enpresarean telebista saioak. Honekin azken finean, euskal talentua edo ez ikusgarritasuna eman nahi diogu, eta baita ere ikustarazi normalean gazteleraz lantzen diren gaiak ere, euskeraz landu daitezkela eta gaitasuna badagoela hori egiteko. Telebista saioekin, bai euskarari ziurtagia duten enpresen proiektu berritzaileak ere ikustarazten ditugu. Beste proiektu bat elkarrengandik ikasiz solasaldiak dira, eta hemen ere helburua da ez, gizartearentzako edo enpresentzako interesgarriak diren gaiak euskeraz lantzea. Aurten 4. edizioa da, eta Kutxa Fundazioaren babesarekin egiten dugu. Eta, adibidez aurreko urtean komunitateari, bai euskarari komunitateari galdetu genion zertaz hitz egin nahi zuten edo zertaz nahi zuten guk lantzea solasaldi bat, eta gai bat bai izan zen zer egiten gaitu zoriontsu gure lanean, bazkenean kezka hori edo bazegoelako. Aurten apirilean grabatuko ditugu, eta bat izango da talentuaren inguruan, bazkenean gai hau badalako erronka nagusia, baita ere aniztasunaren kudeaketa enpresetan, eta osasun mentala lanean. Pixka bat ere gai garrantzitsuak diralako enpresentzat. Bukatzeko, Euskaragileak proiektua aurkeztu nahi nuen, azkenean Euskaragileak proiektua badakalako harreman zuzena gizarte erantzukizunarekin edo enpresen gizarte erantzukizunarekin. Euskaragileek batzordea enpresaen euskalduntzen aurreratuak dauden enpresak osatzen dute, hauek osatzen dute, eta beraien helburua da, beraiek eman dituzten euskeraz lan egiteko eta euskararen erabilera sustatzeko sortu dituzten ereduak eta pausuak edo gizarteratzea eta beste enpresei erakustea. Azkenean gizarte erantzunkizunaren kontziente izanik edo izan da, hau beste enpresei erakustea eta horrela beste enpresak animatzea. Eta hemen esan ez dela beharrezkoa enpresa handia izatea horretarako, azkenean enpresa txiki, taberna, dendak edo euskeraz beraien zerbitzuak eta produktuak eskaintzen, eragin bat dakatela gizartean eragin zuzena dakatela. Eta adibide bezala, euskeran planen irisgarritasuna lantzeko infografia bat egin genuen, euskera plana zer den azaltzen zuena, eta otsailaren batean Irizarren foro bat antolatu genuen, pixka bat euskaragileen partezian enpresa batzuk beraien praktika onak edo ezagutarazteko. Eta bukatzeko, esan, ikusten dugula euskerak talentuarekin eta gizarte erantzukizunarekin harreman badakala, eta badakigula erronka nagusia edo erronka handia dagoela talentua erakartzeko, baina hor euskera beharrezkoa dela etorkizuna euskeraz irudikatu nahi badugu. Eta eskerrik asko.